Edozein momentua oso ona da erretzeari usteko. Gainera, normalean, erabakia hartu baino leno, egoten da etapa bat zalantzakin, ez? Ea kapaza izango naizen usteko, agian ez da momenturik egokiena eta itxoin behar dut. Orduan, horregatik, pertsona batek erretzeari ustea erabakitzen duenean, oso importantea da pauso hori ematea, ausartzea eta laguntza eskatzea beharrezkoa baldin bada, bai bere osasun zentroari deitzen edo Osakidetzako web orriaren bitartez. Osakidetzatik hainbat programa eskaintzen dira erretzeari usteko, edozein pertsona hartzeko hobeto datorkiona. Alde batetik daude jarraipenak presentzialak. Horretarako pertsonak deitu behar du bere osasun zentroari, zita bat hartzeko referentziako profesionalarekin, eta hor hasiko dira jarraipenaren kontsultak. Beste aldetik batzutan badago aukerare bai tailer hauek grupalak egiteko. Orduan, grupalak momentu honetan pandemia dela eta pixka bat gelditu dira eta berriz hasteko beraiekin pendiente daude. Gero beste aldetik, formato online nahiago badu pertsona horrek, badago aukera ere bai. Horretarako ordenagailuan erretzeari utzi Osakidetza jartzearekin, bideratzen dio web orri batera, bere izena emateko, tailer grupaletan parte hartzeko, edo grupal formatoa nahiago ez badu eta individuala izan behar bada, badago ere bai beste telefono zenbaki bat eskaintzen duena laguntza. Gero badago beste aukera bat pixkat mixtoa dena. Zeren alde batetikan dago profesionalaren jarraipena kontsultan eta beste aldetikan erabili dezakezu app bat, hori jaisten duzu mugikorrean eta profesionalak alta ematen dizu sisteman app martxan jartzeko zure historia klinikoaren bidez. Eta hortik ere bai berak jarraipena hori ikus dezake nola zoazen. Aipatutako programa guzti hauetan egiten direna dira kontsulta batzuk prozesu hau martxan jartzeko eta ikusteko pertsonaren beharrak. Normalean lehenengoak maiztasun handiagoarekin egiten dira. Gero maiztasun hori luzatzen da. Zergatik, hasiera batean aspektu desberdinak lantzen direlako. Lehenengo egunak edo aurreko egunak lehendabizi erretzeari usteko, baina aurreko egunak zer egin edo nola egin, egun berean, nola egin aurre, egun horri, pertsonak tratamendu farmakologikoarekin egiten badu prozesu hau, ikusten da nola dijoan, efekturen bat baldin badaukan ala ez, ea abstinentziako sintomak agertzen diren eta horrela izatekotan zer egin daitekeen, zailtasunak, agertzen diren zailtasunak nola egin aurre ere bai, erorketaren prebentzioak egitea, eta abarrez. Gero esan dudan bezala, maiztasun hori luzatzen da, ikusteko prozesua martxan dagoenean, zemuz dijoan, lorpenak, lortutako gauzak indartuz, egindako aldaketa hor finkatuz. Normalean, jarraipena grupala denean 5 sesio egiten dira. Lehenengo lauak egiten dira astean behin, 4 aste jarraian, eta gero 5. egiten da handik 3 astetara. Jarraipena presentziala egiten badegu,
normalean pixkat sesio gehiago egiten dira. Hasiera batean, esan dugunez bezala, erretzeari utzi baino leno prestatzen da pixkat prozesu hau, gero erretzearen egunean edo hurrengoan beste kontsulta bat egiten da, gero handik aste batetara, 2 astetara, hilabetetara, eta gero ja, luzatzen dira, 3, 6, 12 hilabetetan. Hori da gutxi gora bera, da un poco referentzia bezala, baina egiten dena beti da pertsonalizatu pertsonaren beharrak ikusitak eta bere disponibilitatea ere bai. Bai egiten dena normalean da urte batean zehar, zeren urte bat erregin gabe daramagunean da ez erretzeaile bezala pasatzen garenean. Tabakismoa adikzioa bezala oso gai zabala eta sakona eta konplexua da, eta asko hitz egin daiteke horri buruz. Hemen zentratu gehiago pertsona batek erabakitzen duenean erretzeari ustea. Eta egia da ere bai, lehenago ere bai gauzak egin daitezke eta interbentzio guzti hauek, egiten diren interbentzio guzti hauek laguntzen dutela erretzeari usteko. Badakigu ere bai, normalean behin baino gehiagotan egin behar, saiatu. Egia da, behin baino gehiagotan, egia da, saiakera bat baino gehiago egin behar dela erretzeari usteko, normalean, bai? Baina erorketa hauek ez dira porrotak bezala onartzen, jakinerak edo jakiteko prozesuaren barruan daude, lortzeko gure helburua. Horregatik, nik animatuko nuke edozein pertsonari erabakia hartzen badu erretzeari usteko, animatzeko, ausartzeko, naiz eta saiakera bat baino gehiago egin badu lehenotikan eta lortu ez badu, ez duela inporta, porque lortu dezake, gertuago dago lortzeko segurazki. Denbora asko baldin badarama erretzen edo denbora gutxi ere berdin da, lortu dezakela. Eta berarengan konfidantza eduki eta animatzeko pausoa ematera, gu hemen gaude laguntzeko, behar badu, eta bai esango nukela da erabaki hori izango dela bere osasuna zaintzeko har dezaken erabaki onena.